Nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? David. ¿Tu padre toca el acordeón? Y él también, es un artista. Umea nintzela, zerrendak egiteko ohitura nuen, zerrenda sentimentalak nire amaren hitzetan. Zerrenda hartan aurrena, Joseba, nire laguna. Eta Josebarekin batera, lehenengo leku hartan, Lubix. Bihar joango dituk. Etorri nahi badek. Erreparatu neriko erutik. Minigon az joango naiz. Eta pekatu mortalea. Bagaizki gina. David! Oh! Lagun batzuken etorri nauk. Emango diataian ezaguera nahi badek. Mañana inauguramos el monumento a los caídos. Queremos que toques el himno nacional. Mejor se lo piden a mi padre. Erabakiarekin sartu nintzen borroka armatuan. Azkar erabaki. Josebaren gatik. Etxokoetaik. Bera han egon izan ez balitz. Edo atxaren gana sentitzen nuen gorrotua gatik. David. Dena gaitxik, David. Dena gaitxik. Hola, bukazetek egi historioa. Amaiera zorion txuaz. Baina, nik ja ez dian nire buruan gainatzen. Prezio oso beltu izan nuan denontzat. Nire zaten. Beti setitu nauk errudan.